2 minutu pasatxo goizeko 9:00 eta gaur gurekin Mikel Otero EH Bilduren legebiltzarkidea, Eusko Legebiltzarretik bertatik zuzenean. Otero jauna, egunon. Kaixo, egunon. Berehala hitz egingo du, gaur Eusko Legebiltzarrean EH Bilduren abstentzio bidezko babesarekin onartuko diren aurrekontuen inguruan, baina lehenik galdetu nahi genizuke, gaur Espainiako gobernuak pandemiari aurre egiteko hartuko dituen neurri nagusien inguruan, berriz ere kalean salbuespen gutxi batzuk enduta, derrigorrezkoa izango da musukoa erabiltzea. Zer iritzi duzu atzoko presidenteen konferentzia hortan hartutako erabakien inguruan eta handik irtendakoaren inguruan? Nik sensazio nahiko txarrak izan ditut hortik atera diren albisteekin, ez da? Ikusiko dugu, zertan gehatzen den gaur dekretu ateratzen duenean, baina isura guztia dauka, dagoeneko indarrean dauden neurriekin jarraituko dugula, ze azkenean esaten bali madute, musukoa kalean behar dela, baina ez dela egin uki behar, 5 metroko distantzia baldin badago, hori gaur egun daukagun neurria da, ez da? Badirudi, neurri nagusiena da, neurririk ez dela hartuko, ez da, edo neurri oso eskasak hartuko direla, eta are okerrago hartuko den neurri bakarra edo albiste nagusiena izan dela, inongo kontsentsu zientifikorik gabeko neurri baten babesa, eta horrek erakusten duela, nola baitere, nora ez dagoela, deskontrol bat dagoela, eta improvisazioarekin erantzuten ari zaiola honentxe hartan bizi dugun egoerari, ez da? Hortik ulertzen dut, atzokoa gehien bat. Atzoko bilera horretara Iñigo Urkullu lehendakariak eraman zituen hainbat proposamen, besteak beste, hainbat establezimenduren itxiera orduak aurreratzeko edota aforoak mugatzeko. Zuen ustez, zen neurri beharko lirateke uneotan, egokia lirateke hoiek edo beste batzu behar dira? Nik ikusi dut berriro ere Urkullu lehendakaria haserre dagoela, ez da? Haserre, hilabetea daramatza haserre, jende guztiari herrieta eginez, eta atzo Sánchez presidentari herrieta eginez, berak proposatzen zituen neurriak zirelako aurrera atera, baina nik galdetzen dion nire buruari, baina ez aldago eaen antipandemia edo pandemiaren aurkako lege bat, eta ez aldu eskumenik Urkullu lehendakariak berak esaten dituen neurriak aurrera ateratzeko, ez da? Beti besteen itzalpean eskutatuta ibiltze horrek ez dut ulertzen, ez da? Nik uste guk behin eta berez esan dugu, eta berriro esango dut, ez da? Guk alde batetik esaten ari garena da, kontsentsu zientifiko nahikoa duten neurriak jarri behar direla mai gainean, eta guk arreta edo zentratu behar dugula prebentzioan, ez da? Birusari aurrea espalin badiogu hartzen, eta olatu guztietan berdintxu gertatu zaigu, birusak atera hartu digula aurrea, hemen ez dagoela gero neurri murriztaileekin gauza hundirik egiterik, ez da? Eta horretarako osakitzari begira jarri behar dugu, neurri preventiboetan jarri behar dugu arreta, zer gertatzen da, testen erabilerakin, edo espazio itxietan aireztatze sistemekin, edo CO2 neurgailuekin, edo zer gertatzen da aztarnarien faltarekin, eta kutsadura honen trazabilitateare faltarekin, ez da? Nik uste dut arreta hor jarri behar dela, ze osakidetza gaur egun kolapsatua dago, nik uste dut hori gauza oso agerikoa dela, osakidetzatik barrutik oso nabarmen esaten dute, eta uste dut prebentzioan oinarritutako neurria jarri behar ditugula mai gainean, estrategia oso bat honen inguruan. Aurrekontuen inguruko akordioaren ondoren, sortu zaizue Jaurlaritzarekin beste kanalik zubirik era honetako proposamenen inguruan hitz egiteko? Kanal zuzenik enuke esango, badakizu Gotzone Sagardui sailburua etortzen dela legebiltzarrea azalpenak eta ematera, eta hori kanal hori habilitatua edo mantenduko da, urtarrilean, naiz eta urtarrilean hemen aktibitate parlamentariorik ez egon, baina hortik aurrera askoz gehiagorik ez da? Gaur aurrekontuak onartuko dira, EH Bildurekin akordioa lortu dute gobernuko alderdiek, eta abstentziaren bidez EH Bilduk neurri batean babestu egingo ditu aurrekontu horiek. Zergatik sartu da EH Bildu akordio honetan? Kontuan izan da Jaurlaritzarekin, gobernantza ereduarekin, hain oinarrizko desagostasuna dituela. Hasieratik esaten nuen, ez da, uste dugula garai oso ezoikoa bizitugula, behar izanak oso handiak direla, eta hemen hainbat kontu ezberdinetan akordio nagusiak egin behar direla, ez da, hori da guretzako hemen atzean dagoen logika ezoikotasun egoerarena, ez da. Esan dugu eta ere, hauek ez direla guk egingo genituzken arrokontuak, gu gobernuan egongo bagina, eta gehiengo nahikoa bazegoela, gure ekarpenik gabe aurrekontu hauek aurrera ateratzeko, baina hala ere,
egoera bere osotasunean ikusita, guk proposamen bat egin genuen, nolabait ere realismotik abiatuta, eta hainbat kontuetan aurrerapen edo hobekuntza zehatzak eskainiz, ezta. Guk ikusi dugu, lehendabiziko edo bigarren bileran ikusi genuen, Jaurlaritzak ere belarriak irekiek zituela, eta beraiek ere, proposamena edo abia puntua ontzat eman zutela gurea, eta beraiek ere beste kontraproposamen bat egin zuten. Hortik aurrera negoziazio batean sartu ginen, eta, akordioa iritsi da, ez? Eta akordio horrek, esan bezala, aurretik onartzeko binbe guztiak zituen aurrekontu batzuk izanik, hobekuntza, hainbat arlotan, hobekuntza nabarmen batzuk izan dituela, eta horretaz aparte ere, akordio politiko batzuk lortu ditugula, aspektu edo arlo, esanguratsuetan, ez da, etxe bizitza eta alokairuaren inguruan, edo gutxiengo soldataren inguruan, edo nik azpimarra ingo nuke, ikerkuntza eta garapenaren inguruan ere, legealdi osorako akordio bat lortu dugula, eta ontzat ematen dugu, balekotzat ematen dugu akordioa geneukan koiuntura edo tesitura kontutan izan da. Eta estrategikotik zemat du erabakiak, besteak beste, EH Bilduri Euskal Autonomia Erkidegoan askotan egin zaiolako kritika, Madrilen eta Nafarroan adostu bai, baina hemen etzela akordiotara iristen, kritika horiek isilarazteko badauka zerbait akordionek? Ez dakit, nik esango nuke Euskal Herria Bilduk argi izan duela beti, edukietan oinarritutako akordioetara joaten garela, eta orain arte guk hemen legebiltzarrean ez genuen ikusten, ezta, edukietan gurekin aurrera pasorik emateko intentziorik, eta ikusi dugunean, guk ez daukagu inongo arazorik, piszinara salto egiten dugu, ura ikusten baldin badugu, oraingoan ura ikusi dugu, eta sartu gara, ez diogu beldurrik, eta ez diogu muzinik egiten akordio koiuntura bati. Egia da baita ere, aizkarregi edo goizegi izan ditekela beste motatako akordio batzuez irekitzeko, ez da, argi dago, akordio bat lortu da, guk gaitasun hori badaukagu, prestutasuna badaukagu, eta hemen, herri honek detorkizunean behar dituen hainbat kontu potolo irekitzen ari zaizkigu, parez pare, bai hezkuntza arloan, bai transizio energetiko eta klima arloan, eta bai beste hainbatetan, eta ikusiko dugu, guk hau esaten dugu, eta gaur ere hau esango diogu gobernuari, ikusiko dugu orain eman dituzten, aurrekontuari begira eman dituzten pausoek, ea diren ate irekitze bat beste gobernantza eredu baterako, edo beregintzako ere kontu puntual eta koiuntural bat izan dut, hori etorkizunak izan beharko du. Baduzu kezkarik aurrekontuak, gobernu ororen lege nagusi diren horiek babestuta, zuen oposizio gaitasuna apur bat neutralizatu ote daiteken? Ez zait iruditzen, nik uste dut hemen argi euki behar dela zertan egon diren akordioak eta zertan ez dauden akordioak, eta inkluso guk egin genituen eskaintzan badaude hainbat kontu aurrera atera ez direnak, eta guk gauza horien aldarrikapenakin jarraituko dugu, ezta? Eta azkeneko hilabete honetan ere oso argi ikusi da hemen legegintza prozesu desberdinak abian daude eta abian egon dira, eta guk ezadostasuna ditugun kontuetan guk gure aldarriak, gure kexuak eta gure konfrontazioa eskaintzen jarraituko dugu, eta onartu berri den ingurumen administrazioaren legean ikuste dut oso argi ikusi dela kontu hori. Orain txelduko diogu horri, baina azken galdera bat aurrekontuen akordioaren inguruan. Sortu du honek EH Bildu barruan arrakalarik, ikusten ez duen sektorerik babestea? Egongo da bakarren bat, beti dago, ez da, azkenean gu, esparru politiko zabal bat ordezkatzen dugu, eta hemen danetati dago. Nik esango nizuke, guk gertutik jaso ditugun ekarpenak edo lehendabiziko iritziak guztiz kontra oso positiboak izan direla. Gertutik jendeak esaten du, beharrezkoa dela, eta lortu direla hainbat kontu, jendearen bizitzaren egunerokotasunean hobekuntza batzuk ekartzen dituztela, osakidetzarako lehen arretarako adostu ditugun 21 milioi euroak oso garrantzitsutzat ikusten ditu jendeak. Nik balantza bat eukiko banu, orain artekoan behintzat, esango nuke, orain arte etorritako oihartzuna oso positiboa izan dela. Aurrekontuen negoziazioaren paraleloan, egutegian behintzat parean etorri da, Eusko Legebiltzarrak onartze ingurumen administrazioaren legea. Eta hor, EAJak eta PSek sartutako zuzenketa bat gogor kritikatu duzue, interes publiko orokorreko jotzen diren proiektuak udalek geldiaraztea eragotziko duelako. Zergatik uste duzue dela hain larria?
Ba, guk oso larritzat hartu dugu kontu hau, eta iruditzen zaigu udalentzako, udal autonomiarentzako eta udal eskumenentzako oso kaltegarria dela. Hemen bi eredu daude, ezta? Bat da planifikatzea, lurraldea antolatzea, instituzio bakoitzaren autonomia eta botere esparruak errespetatzea, edo beste eredu bat, eta beste eredu bat, oraintxe bertan ingurumen administrazio legean edo ezagutzen den bezala Tapia legearen bitartez aukeratzen ari dena, ezta? Eta da proiektuz proiektu eta lurralde plangintzaren gainetik eta udal hirigintzaren gainetik inposatzeko aukera eta joera izatea, ezta? Jaurlaritzak bigarren bide hau ireki du edo hartu du, eta iruditzen zaigu, ez bakarrik zer etorri daiteken, ze kontua hain irekia gelditu da, ia edozein proiektu mota ezar daitekela, baizik eta nola egin den ere oso garrantzitsua da, hemen gobernuak auzolana otan du egun guztian, baina hemen udalei inkluso azterketak egiteko gaitasunak kendu zaie, ea lege horrek ze eragin duen bere egunerokotasunean, bere autonomian, bere eskumenetan, ezta? Bide itxusia, oso itxusia esango nuke aukeratu dutela. Jaurlaritzatik diotena da berme guztiak badaudela, momentu desberdinetan udalek izango dutela, une desberdinetan, hiru unetan, euren ikuspuntu emateko aukera, eta gainera ingurumen eragin azterketek ere ematen dutela bermea. Ez dituzu sinesgarri jotzen, azterketa horiek? Ez da sinesgarriak ez ditutela jotzen, guk esan duguna da, gaur egun udalen plangintzatik dagoeneko udalaren lurraldea dagoeneko antolatua zegoela, eta bertan ezartzen zela eta esaten zela zer jarduera mota egin zitekeen leku batzuetan eta beste leku batzuetan ez. Eta orduan, orain legea gelditu den moduan, hori ez da udalek erabakiko duten zerbait, baizik Jaurlaritzak erabakiko duen zerbait. Esan nahi du honek aurretik ezin zitzezkela jarri hainbat proiektu, zabor kudeaketaren inguruan, edo araztegien inguruan, edo ez, egin zitzezken eta egiten ziren, baina udalek pixka bat bere lurraldea kontrolatu edo planifikatuta egiten zen. Hori da orain deusezten dela, edo hori da birrintzen dena, eta hori da hemen dagoen azpiko arazoa. Esan duzu, prozedimentuan auzitegi konstituzionalaren doktrina utzi dela, lege bat aldatuz, beste baten tramitazioan egindako zuzenketen bidez. Badaukazue beste bideren batetik lege honen kontra jotzeko asmorik? Orain ezin dizut iragarri hori, gu azterketa hori egiten ari gara, hori esan genuen, batzordean bere momentuan, ponentziaren diktamena onartu zen momentuan esan genuen, guk ikusten genuela, hemen urraketa bat, arlo konstituzionaletik urraketa bat ematen ari zela bai legebiltzarrari, ze emendakina baten bitartez beste lege bat modu funtsezko batean aldatu izanak, gure legebiltzarkide lana egiteko aukera murriztu eta urratu zuela, eta baita ere tramitazioa modu horretan egin izanak emendakinaren bidez ez duela utzi gaur egun udal elkartek eta udelek eta abar dituzten hainbat mekanismo azterketa juridiko aurrera ematen utzi, eta hori egiten utzi ez den neurrian hor urraketa bat egon dela, edozein kasutan orain gaia oso serio aztertzen ari gara, ze auzitegi konstituzionalera joatea ez da nola nahiko kontua, eta ikusiko dugu zentzu horretan aurrera pauso gehiago ematen ditugun datozen aste edo hilabeteetan. Baina aukera hori ez dago baztertuta, auzitegietara joatekoa? Ez dago baztertuta, inondik inora, badaude epe batzuk, hilabete batzutako epea dago, eta ikusiko dugu, ez dugu pauso hau ematekotan, ez dugu eman nahi edozein modutan, berme batzukin eman nahi dugu. Eusko Legebiltzarrean abian da, deskarbonizazioari buruzko lantaldea ere, erakunde, enpresa eta mugimendu desberdinen ekarpenak azkenengo aste hauetan ari dira jasotzen, gizarte gisa ziurrenik dugun erronka nagusienetako baten inguruan, erregaiak ordezkatzea baino gehiago beharko dela hori entzun den ideietako bat aste honetan. Zer irudikatu behar dugun? Olako gizarte aldaketa irudikatu behar dugun? Hori da, nik uste dut, eta oso aditu, esparru desberdinetako adituak egon dira, nik uste dut orokorrean ekarpen oso garrantzitsuak egin dituztela,
bai adituak, bai instituzioetako arduradun desberdinak, bai hainbat enpresako sektore desberdinetako arduradunak, eta nik uste hor idea bat gailentzen ari dela, ezta? Orain arte nolabait esaten zen, transizio energetikoa egitea zela, gaur egun erabiltzen ditugun erregaiak, hau da baliabide fosilak, gasa, petrolea eta bar, horiek erabiltzeri utzi eta nolabait ere ordezkatu energia berriztagarrien gatik, ezta? Baina nolabait ere badago kontsentsu bat esaten duena, hemen arazo gehiago daude horratzean, ze energia berriztagarriek eman dezaketen potentzia, hau da jendarte bati, gizarte bati eman dizaioketen potentzia, seguruenik ere ez da izango gaur egun baliabide fosilek ematen duten hainbestekoa. Beraz, ohitu beharko dugu etorkizunean baliabide energetiko gutxiagorekin bizitzen, ez bakarrik baliabide energetikoak, baizik baliabide materialak, zekotutan eduki behar da, baliabide energetiko berriak martxan jartzeko, hainbat baliabide mineral eta abar behar direla, hor ere muga batzu daude, eta etorkizunean mugak dituen planeta eta sistema batetara joan beharko dugula. Eta horrek ekarriko duela nahita ez, gizartearen edo jendartearen antolagatzeko modu ezberdin bat, ez? Agian gaur egun erabiltzen ditugun energia kopuruak, egiten ditugun xauketak, dagoen izugarrizko mugikortasuna, nolabait ere planeta estutzen, planetaren baliabideak estutzen jarraitzeko aukera ez dela izango etorkizunean. Beraz, mugak dituen etorkizun batetara eta hori osoa presente izan behar dugu gure planifikazioak egiten ditugun orduan. Eta gizartea prest ikusten duzu aldaketa horietarako, batetik kontuan hartuta Euskal Herria herrialde industriala dela eta sistema produktiboan energia eskari hain altua dagoela, bestetik ikusita hemengo bizimaila eta konsumo eredua hain oinarrizko aldaketak egiteko prest ikusten duzu gizartea? Nik uste dut erronkaren tamainaz jendea ohartaraztea edo jabetzea, guk hilabete hauetan datu asko aztertu ditugu, guretzako ere guztiontzako erronka bat dela. Baditugu gauza batzuk alde, baditugu gauza batzuk kontra dugu, esan duzu bezala, gure gizarte industrializatu bat da, dentsidade handikoa, beraz kontsumo energetiko eta material oso handikoa da, eta horrek, arazo batzuk emango dizkigu, baina egia da baita ere, bestalde, nolabait ere, kontzientzia ekologikoa nahiko altua duen herri batean gaudela, eta badaude eragileak, badaude norbanakoak kontzientziarekin, badaude eragile desberdinak gai honen inguruan hitz egiten eta antolantzen, eta alde sindikaletik ere, eta hori eren egun izan genituen parlamentuan honi buruz hitz egiten, sindikatuak ere, hausnarketa hauek ere egiten ari dira, eta ez da kontu txarra, ez da? Beraz, beharraren kontzientzia hortago, nik uste dut gure jendartea gauzak ondo azaldu ezkero, jendarte heldu bat dela, eta, egia dela, oraindik agian aurrean dugun erronkaren tamainaz jabetzea falta zaigula, neurriak konsekuenteak edo koherentziakin hartzeko, ezta? Baina, zailtasunak, baina, itxaropena mantentzeko moduan gaudela uste dut. Azken galdera bat, azken egun hauetan zer esan handia ematen ari delako. Hainbat alderditatik kritikak egin zaizkio EH Bilduren baitako sorturi batez ere Mikel Albizuetako buruzagioiari epaitegira sarreran egindako txaloengatik, edo orain sorturen zuzendaritzarako David Pla etako buruzagioia proposatu delako. EH Bildutik nola hartu dituzuek kritika horiek? Ez dakit, nik uste dut askotan kritika hauek hainbat lekuetatik modu interesatuan, asko auspotzen aritzen direla, ez da? Nik Mikel Albizuren inguruan esan duke, berak 25 urteko kondena bete duela, kondena osoa, eta uste dut bere bizitza egiteko eskubide osoa duela, ez da? Eta nik uste dut hori dela aldarrikatzen dena, ez da? Hor txaloak egon badira, hor kokatu behar dela kontu, ez da? Bere bizitza berra egiteko eskubidea duen pertsona baten aldarrikapena, ez beste egin diren beste interpretazio batzuk, ez da? Eta David Plaren inguruan, azteko, nik uste, hemen bakoitzaren autonomia respetatu behar dela, eta hori sortuk erantzun beharko duela, zergatikan jarri den, edo proposamena dagoen, David Pla sorturen zuzendaritzan jartzeko, nik dakidan haino, uste dut, Ezkerra Abertzalearen aldaketa estrategikoaren sustapenean funtsezko pertsona bat izan zela, eta personalki
berak bide politiko eta demokratikoen aldeko autuan aurrera egiteko ekarpena handia egin zuela, ezta? Eta bera izan zen, borroka armatuaren amaierari agotsa jarri ziotenetako bat, eta zentzu horretan, uste dut, sorturen egituraren baitan inkorporatzea, hemen jorratzen ari den bide eta eszenatoki honetan indartzeko apustu dudadik gabekoa dela, esango nuke. Mikel Otero, EH Bilduren legebiltzarkea. Eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratira gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuen, nahi ez Urrengo batera arte. Aio.